Kaixo denoi, asteko albisteen errepasorekin hasiko gara. Gero eta gutxiago falta da ekainaren baterako eta dagoeneko egin dute ibilaldiaren aurkezpena. 4 gune eta 6 kilometro eta erdi izango ditu Bizkaiko ikastolen aldeko jaia. Zeber Altube ikastolan egongo da gune bat, pasealekuan beste bat eta Lurgorri auzoan beste bat. Laugarrenak Urdaibai izenekoak Gernika Lumoko mugak gaindituko ditu foruan egongo baita. Asteon egin dute ibilaldia 2014ren aurkezpen ofiziala. Ekainaren batean Gernika Lumon egingo duten jaiaren ibilbideak 6 kilometro eta erdi izango ditu. 9:30 izango da zirkuitoaren hasiera ekitaldia Gernika Lumoko Europako herrien parkean. Ordu erdiko ekitaldiaren ostean, zinta moztu eta ikastoletako ordezkariak, hainbat erakundetako agintariak eta gonbidatuak ibilbidea egiten hasiko dira. Guneen informazioa, egitaraua eta zehaztasun guztiak hitzaren webgunean daude ikusgai. Babesa erakusten duten 3.000 sinadura baino gehiago aurkeztu dituzte Totorik Hauenako langileek Gernika Lumoko udaletxean. Datorren astean hasiko dira langileak kaleratze gutunak jasotzen. Totorik Hauenako beharginek Gernika Lumon bildutako 3.016 sinadura aurkeztu dituzte udaletxean. Hala, herritarren babesa daukatela erakutsi dute. Atxikimendu horria sinatu duten herritarrei eskerrak eman dizkie, eta esan dutenez, langileentzat oso pozgarria izan da herritarren zati handi baten babesa sentitzea. Bestalde, kaleratze gutuna jasotzeko epea berriro atzeratu dutela jakinarazi dute langileek. Beharginek aste honetan jaso behar izan dituzte jakinarazpenak, baina hilaren 27 arte atzeratu dute epea Totorik Hauenako jabeek. Erabaki horren berri emateko ere ez dute jarrera onik agertu, eta jakinarazpena fax bidez izan dutela kritika dute langileek. Bikotekidea erasotzea leporatuta gizonezko bat atxilotu du asteon ertzaintzak Bermeon. Emakumeak ertzainei esan zienez, ezen lehenengo aldia erasoak jasaten zituela. Bermeoko zereginek protesta egin zuten eguaztenean. Eusko Jaurlaritzako segurtasun saila jakinarazi duenez, gizonezko bat atxilotu du ertzaintzak Bermeon bikotekidea erasotzea egotzita. Biktimak ertzainei jakinarazi zien legez, ezen lehen aldia bere bikoteak erasotzen eta tratu txarrak ematen zizkiola. Hala, ustezko erasotzailea, 34 urteko gizonezkoa, atxilotu egin zuten etxe bizitzan bertan. Zareginek elkarteak eraso hori salatzeko protesta egin du. Eta Bermeon baita gizonezko bat hilda aste honetan. Traktorea irauli eta azpian harrapatuta geratu zen. Demiku auzoan gertatu zen ezbeharra. Bermeon jarraituta arraina soka hartuko du Lamerak asteburu honetan. 20 saltokitan bertoko zein kanpoko produktuak ipiniko dituzte salgai kontserba enpresek. Barikotik Domekara arraina sokak ekarriko du jaigiroa Bermeora. 20 postu izango dira Lameran, eta arrainarekin egindako produktuak erosteko aukera emateaz gain, arraina prestatzeko eta ezagutzera emateko tailerrak izango ditu herritarrak eskura. Gaur emango dute Galuze saria, eta Juan Antonio Apraizek hartuko du aurten, itsasoaren ondarea aztertzen eta zaintzen urteetan egin duten lan boluntariagatik. Zapatuan bestalde, pintxo lehiaketaren zanibanaketa egingo dute besteak beste. Errukbian Oskar Astarloak gidatuko du aurrerantzean Bizkaia Gernika taldea. Peter Borlasren leku hartuko du elorriotarrak. Oskar Astarloa izango da Bizkaia Gernika taldearen entrenatzailea hurrengo denboraldian, eta berau prestatzen hasiak dira dagoeneko basurdeak. Elorriokoak Kemen Goitia handia Zornotzarra izango du ondoan bigarren entrenatzaile moduan, eta Eduardo Lekunberri izango da jokalarien prestatzaile fisikoa. Eta Aritz Orbe txirrindulari Gernikarra Gaztela Leongo itzulian izango dela jakinarazi du Fundación Euskadi taldea. Ibilaldi kulturalaren baitan mendijaia egingo dute Domeka honetan Gernika Lumon. Oinez bizikletan edo korrika parte hartu ahal izango dute herritarrek. Domekan bigarren mendijaiagaz daukate itzordua Gernikarrek naiz inguruko herrietako bizilagunek. Arrolape menditaldea jakinarazi duenez, aurtengo mendijaiak berritasunak dakartza, ibilaldiaren egitara kulturalaren barruan antolatu baitute proba. Hala baina, hori ez da izango nobedade bakarra, argazki lehiaketa bategaz lagunduta baitator aurtengo itzordua, eta edonork parte hartu ahal izango du. Argazkiak aurkezteko epea hilaren 31an amaituko da. Eta bakearen doinuekin agurtuko dugu aste honetan albistegia. Hainbat disiplina batu ditu aurten ere ikuskizunak eta jaialai frontoia bete egin zuen zapatuan.
secret code? No. Poems, no less. Poems, everybody. The laddie reckons himself a poet. Money gets back. I'm all right, Jack. Keep your hands off my stack. New car, caviar, 4-star daydream. Think I'll buy me a football team. Absolute rubbish, laddies. Get on with your work. Repeat after me. An acre is the area of a rectangle whose length is 1 furlong and whose width is 1 cubit. We don't need no thought control. No dark sarcasm in the classroom. Teacher, leave them kids alone. Another brick in the wall. All in all, you're just another brick in the wall. If you don't eat your meat, you can't have any pudding. How can you have any pudding if you don't eat your meat? Yes, you laddie! Poems, everybody. The laddie reckons himself a poet. The area of a rectangle whose length is 1 furlong and whose width